Armiarmaren algoritmoa, zatitzailea zifra batekoa denean erabiltzen dugun algoritmoa da. Egiten duguna da, zatitzailearen multiploak bilatzen ditugu zenbaki honen barruan, zatikizunaren barruan. Nik dakidanez, 3 aldiz 4 12 dela, badakit 120 ere 4ren multiploa izango dela. Eta hemendikan, atera ditzaket 120. Geratzen zaizkit, 34, 154ak osatzeko. 34 ez dago lauko taulan, baina bai, 32 gehi 2. Horla, deskonposatu dezaket nik nire zenbakia. Ondoren, 4 hanka ateratzen ditut, 4 zatitan banatu behar dudalako. 120 zati 4, 30 hanka guztietan, berdina idazten dut. 32 zati 4, 8. Nire erantzuna, 38. Eta ondarra, 2. Garrantzitsua da, hasiera batetikan, hau egoera baten kontekstualizatzea. Ez da berdina, 134 tornillo 4 kutxetan banatzen egotea, edo 154 euro 4 pertsonen artean banatzea. Tornilloak ezingo ditut banatu, euroak bai ordea. Aurrerago ikartuko dugu goratzen zaigun ondarra. Beste adibide bat. 186 zati 6. Dagoeneko armiarmari ez dizkiot 6 hankak egingo, badakidalako hanka batean gertatzen dena, beste guztietan errepikatzen dela. Baina 6 zenbakiaren multiploak bilatuko ditut 186 deskonposatzeko. 180 gehi 12 gehi 4 adibidez. Ikasle bakoitzak erabaki dezake nola deskonposatu. 180 zati 6 30, 12 zati 6, 2. Erantzuna, 32. Ondarra, 4. Beste adibide bat izan daiteke, 385 zati 8. 8ren multiploak bilatuko ditut 385-en. Adibidez, 320 gehi 74 bat. 320 zati 8 40, 78 zati 8, nire erantzuna, 48. Ondarra, 1. Edo azkeneko adibide bat, 843 zati 5. Kasu honetan, deskonposatuko dut 500, gehi 300, gehi 40, gehi 3. Zatiketa egiteko beste modu bat izan daiteke zuzenean hemendikan ateratzea. 500 zati 500, gehi 300 zati 5, 60, gehi 8. Erantzuna, 168. Eta ondarra, 3.